Matia Fundazioaren izenean, ari natzaizue hizketan. Matia Fundazioa orain dela 150 urte luze sortutako erakunde bada, fundazioa da eta beraz irabaz asmorik gabeko erakunde bada. Matia Fundazioak zuen aurrean gaur eskertu nahi ditu bai Foru Aldundia, Markel Olano diputatu nagusiari eskerrak eta Maite Peña diputatuari eta Usurbilgo alkate Solaberrietari gurekin izan duten konfiantzarengatik. Matiak asmo hau, orain dela urte mordoska jarri zuen abian, gero krisialdiak eta zirela etena izan zen, baina berriro martxan jartzeko aukera izan du eta gainera lankidetzan. Beraz, eskerrik asko erakundetako ordezkarioi gugan ipini dezuten konfiantzagatik. Ez noa gauza esana dago, hau zer da, baina azpimarratu nahiko nuke, Matiak beti pertsona helburu kokatu duela. Eta are gehiago 10 urtetik hona, pertsona helburu esaten dugun hori, esango nuke, pertsona bakoitza helburu eta horretara egokitzen ari dela bere jardun guztia. Horrek esan nahi du langileen prestakuntza, bertako prozedura guztiak, zaintza ereduak eta abar. Beaz, Usurbil alderdi horretatik mugarri moduko bat izango da, eta nire aurreko hitza hartu duten diputatu nagusiak eta alkateak esan dute, eta alde askotatik begiratuta halako erreferentzi duin, interesgarri eta oso berritzailea. Eskerrik asko guztioi. Erderaz nahi